Koldo Zuazua ekoizlea bere jaioterrira itzuli da Donostiara. Oraingo honetan hiru lan eskuartean dituelarik, Querer telesaia eta Soin Ebenka zein Las chicas de la estación filmak. Ekoizle baten ardura eta bere eginkizuna gertutik ezagutzeko bertara gonbidatu dugu. Beraz gaur 25. fotograman Koldo Zuazua. Kaixo Koldo, zer moduz? Kaixo, egunon. Ba, pixkat urduri hemen, kamera horrean ez nago oituta, kamera horrean egotea. Lase, lase, ez gara oso gaiztoak izango. Normalean zen nago, asko zen osoago. Bai, hori da, bueno, lehenik pixka bat egoera lasaitzeko edo zuri, zure berotzeko. Galdetzen nahi nizun, elkarrizketa batean irakurri nuen, esaten zenuela zinema egitea ekintza arriskutsua zela. Zergatik esaten zenuen hori? Bueno, ez dakit noiz esan nun, baina, bueno, azken finean... Zinema lan artistiko oso garesti bat da, eta azken finean lan artistikoak oso subjetiboak dira, ez da, ez da gauza konkretu edo zehatz bat, eta emaitzak ez dira matematikoki kalkulatzen, ez? Eta gainea, ba, produkzioa, ekoiz lanak oso garestia dira, zeren jende asko multzoan sartzen ditea, teknikoki baitere erronka handiak dira, lokalizazioa, dekoratuak, eta bueno, ba, eibaritzune inbertsioa handia eta arriskutsua da azken finean. Bai, dena den... Batez ere nik uste dut horregatik esan nula, eh? Bai, bai, ziurrenik. Alare, ba hori, zailtasun hori eguztia kontuan hartuta, aurten hiru proiekturekin etorri zara. Bai. Alde batetik Itziar Boiarinek zuzendutako Soin Ebenka filma, bestetik Juana Maciasen Las chicas de la estación, eta gero Alauda Ruiz de Azuak zuzendutako Querer telesaiarekin. Bai. Zergatik egin zenuen hiru proiektu horien aldeko apustua? Bueno, guk azken urteotan lan, bon, produkzio ugari ditugu eskutu artean, eta, bueno, etortzen zaizkigun historioak, alde batetik gaude, historiok guk sortzen ditugunak, ekoitz etxetik sortzen ditugunak, historio, normalean benetazko historioak, edo gure ingurunean gertatzen dien historioen iturri inspirazioa daukagu, eta hortikara ateratzen dugu historio bat, edo ideia bat, eta pues, dire, zuzendari bati, edo gidolaretik pasatzen diogu hori pixkat desarroiatzeko, ez? Eta hori izan da Querer eta Soin Ebenka eta Las chicas de la estacionen kasua. Hiru historioak benetazko historiotan oinarritua daude, eta pues, historioak jakin genituenean pues, Soin Ebenkaren historioa Itziarri pasa genion, justo Baixai bukatzen ari ginenean. Bai. Querer Alaudan pentsatu genuen 5 lobitos ikusi genunean, naiz eta Alauda goizetik, osea, ezagutzen genion ja ni berarekin ikasi nun zinema eskolan eta ezagutzen nun ja lenik. Baina, bueno, momentu honetan eskaini genion historioa edo ideia eta bera ba, sakondu zuen eta ikarekizko lana egin du. Eta Juana Maciasekin berdina egin genuen. Bai. Bai, hori da, azkenean nabari da, ez? Hiru proiektu hauek hartu dituzu aurretik ere lan egin duzu adibidez Itziar Boiarinekin esan bezala Maixabelen, baina bestalde badago nola baiteko errelato aldaketa bat, ez? Kasu honetan, hiru proiektu aukeratu dituzue, hiruak emakumeek zuzendutakoak dira, eta hiruak ba, jazarpena edo indarkeria dute oinarri. Ari da nola bait zinemaren kontakizun horiek aldatzen, edo beste... Edo orain arte kontatu ez diren horiek dira orain protagonista, nola ikusten duzu? Nik uste dut gaurkotasuneko historioak diela, gaur aldizkarietan, egukarietan, irratean eguneroko gauza bat dela, bueno, ez da eguneko, oza, orain dela asko gertatzen ari dira gauza hauek, indarkeria eta bortxaketak, eta betidanik jasaten ari dira tamalez. Baina, bueno, kontzientzia sozial importante bat dago orain, naiz, nik uste dut gizarte mailan, naiz politikoki, naiz eskola mailan, baita ere, oza, eta nik uste dute guk ere responsabilitate bat daukagula ekoitz edo sortzaile bezalak gauzak eta historia kontatzeko kontzientzia eta posizionamentu batekin. Bueno, ekoizle exekutiboa zara eta zure lehen lana Julio Medemen Euskal Pilota Larrua Harriaren kontra izan zen. Orduz geroztik zer ikasi duzu? Jo,
Horea izan zen ja orain dela 22 urte. Bueno, ni hasi nintzen benetan laburmetraiak ekoizten. Eta egon naiz ia 10 urte laburmetraiak ekoizten. Hasi nintzen 2000an eta 2010 arte nik uste dut urtero bat edo bi laburmetraia ekoizten ditun. Eta hori asko irakatsi zeidan. Zen azken fina nik laburmetraiak ekoizten genuen era, edo modua zen labur luze metraia izango barira bezala, ez? Modu oso profesional batean, ekipo profesionalekin, lantalde profesionalekin, diru laguntza jasotzen, distribuzio nahiko aberats bat egiten, nazionalki, bai internazionalki, eta niretzako hori izan zen eskola importanteena. Gero, Julio Meden ezagutu nuen dokumental hori egiten nire bizitza aldatu zen ikaragarri, zeren egin genuen bani guztut ingenuitate handi batekin, ez ginen ez genekien ze zetorren hori aurrea ateratzen genunean, ez? Orduan ikaragarrizko bombazo bat izan zen, bai mediatikoki, bai polemikoki, eta niretzako izan zen ate handi bat ja sisteman ikusentzuneko sisteman sartzeko, ez? Kontaktua ja desberdina izan ziren, jende desberdina ezagutu nun, eta ja hor hasi nintzen pixkat ezitzen. Zer aldatu da? Aldatu da gauza asko egin ditu dela 22 urte hauetan, pelikula ugari, pelikulatzuk nik uste dut nahiko arrakasta izan dutela, eta azkenean pelikula baketekin eta bestearekin joaten zea ezitzen eta ikasten eta jende gehiago ezagutzen, eta jendea zuri baita ere beste ikuspuntu batetik ikusten dizute, eta gauzak pixkat erresagoak izaten dira, haundiagoa zean inean. Erresponsabilitatea haundiagoa daukazu baita ere, baina azken finean gauzak ere erresago lortzen dira normalean. Bai. Eta bizakit, beti, baina nik uste dut baita ere ezitzeko edo haunditzeko dago gauza ingenuitate momentu hori, arriskua hartzeko ingenuitatea behar-beharrezkoa. Batzutan itizu gauzak eta ez dakizu ze gertatuko den. Eta hori ikusti dut hori behar-beharrezkoa dela. Ez dakit espero zenuen Julio Medemen pelikula hortaz geroztik zinemaldian horren beste urte igarotzea. Ze azkenean esan bezala, 22 urte eramazu industria honetan, zinemaldian gora eta bera, eta zurezako zer da Donostiako zinemaldia? Ba behira, niretzako zinemaldia super garrantzitsua da nire bizitzan. Nire aitak hemen lan egiten zuen 70-ko hamarkadan, zinemaldi barruan. Eta ni ja txikitatik ikusi nituen pelikulak hemen zinemaldian. Eta gero gazte nintzenean, gazte epailanetan ibili nintzen, zakitiru dola urte, zinema eskolara joan nintzenean, gero lanean ibili nintzen zinemaldien barruan organizazioan, antolakuntzan, eta beste hiru edo lau urte lan egiten zinemaldi barruan, eta azkenean Euskal Pilotarekin izan zen ere lehen estrenaldia hemen kursalean, 2022, eta geroztik nik uste dut hemen egon naizela ja 12 pelikulekin. Osa, azkar esaten dela, 12 pelikulekin. Bai, asko. Eta ez dakit, amets bat burutzea da, ez hemen egotea, saria jasotzea, kursalean estrenatzea, oso berezia da. Bale, eta orain galdera azkar batzuk egingo dizkizut, horrela, bapatean, bote prontoan, eta, bueno, lehenengo gauza etortzen daizuna erantzitea gustatuko litzaidake, baina lasai, galdera motzak dira. Adibidez, aurtengo zinemaldiko karteldega ikusita, ze pelikula ikusiko zenuke gustura? Querer. Bale, ze orain arte lan egin ez duzun, ze beste zuzendarirekin gustatuko litzaizuke lan egitea? Jode. Yorgo Lanthimos. Bale, eta azkena, datu zen, bueno,
etorkizunera begira, ze beste lan dituzu esku artean? Ba, ira, nahiko lan ugari ditugu lan eskutartean. Orain, justo gaur bukatzen du filmak eta Basaurin, El Casoplón, komedia familiar bat, Joaquin Mazones zuzenduta, berarekin jagin un Cuerpo de Élite y La Vida Padre, pelikula hemen Euskal Herrian filmatutakoak, ja, beste motatako produzioa dira, askoz komertzialagoak, askoz, zehaz, mezu hain astunagoekin, oza, familia komedia dira. Eta hori justo gaur bukatzen du filmaketa. Gero daukagu, Alberto Rodríguezen azken azken pelikula justo produzioan daukagu, egon geha filmatzen maiatza eta ekainean Huelvan, hegoaldean. Eta egindako ekoitz lan handiena da, momentuz, nire bizitzan. Osa, erronka handi bat izan da, eta oso arro gaude emaitzarekin. Gero, Fernando Francoren azken pelikula, baita ere justo bukatua daukagu, eta oso oso ondo gelditu da, izenburua dauka Subsuelo, eta seguraski nik uste dut urrengo urtean zinemaldia handi batean egongo dela aurkeztuta. Eta horiek dira, ditu gara lan. Bai, nahikoa badira, nukoldo ez dakizten magaiago behar dituzu, baina bai, nahikotxe bai, beraz, nabaritzen da, ba, urte luzez jarraituko duzula Donostiako zinemaldira etortzen. Besteri gabe, eskerrik asko, ba, koldo, eta ondo ibili. Mila esker.